Bueno, ezaugarri garrantzitsuenak edo, Ganboako bailaran kokatzen dela, Gasteiztik bertan, eta eraiki zenean 9 herrirengan izan zuela eragin nabarmena. 3 desagertu egin ziren, eta beste 3 eragin nabarmena izan zuen, eta adibidez, Uribarri Ganboako herrian 5 auzo bat zituen, gaur egun 2 auzo ezagutu ditzakegu ur gainean, gainontzeko guztia ur azpian aurkitzen dugu. Inportantzia gaur egun, nik uste dut turismoa dakarrela. Turismoa bai ibiltzera datorren jendea, bainatzera datorren jendea. Garrantzia inguruarentzat baino, bai Bizkaiarentzat eta Arabarentzat ura ekartzen duelako, bere garaian eraiki zen Bizkaiko labe garaiak energia hornitzeko. Hori garai horiek pasa dira, baina gaur egun Bizkaiara Bilbo handira eta ura bidaltzen du eta Gasteizera ere bai. Bai, natura jakin duela, pantano hau 1948an inauguratu zen, ez dauzka 100 urte ere ez, 50 urte pasatxo, eta bai natura jakin duela asimilatzen edo pantanoa, eta horren adierazgarria garbiena da, udazkenean eta hemen ibiltzen diren hegaztiak, eta bai pantanoaren hegoaldean, Aguraingo kuadrillan, Mendixurreko parke ornitologikoa dago, eta bertan ikusten da hegaztiak ikusteko lekua dauzkagu, eta bai hegaztiak eta ondo onartutako lekua dela. Antza denez, 6-7 mendetik hemen Aldaieta inguruan populazio gune bada, orduan nahiko historia luzia dakarren leku bada inguru hau. Ganboako bailara esan ezkero, Oinaztarrak eta Ganboarrak erdiaroko bandoen borroka antza denez, 1763an erret bidea hau da. Gaur egun autopista hemendik pasarazi zauen Aguraindik baino, orduan horrek esan nahi dago hemen ostatuak, jatetxiak, peajia jarri zala. Eta jau 20. mendera salto itxengo urtegiari buruz hitz egin bida derrigorrez, proiektu hau 1928an hasi izan, 56an erabakitzen dagoena daia presalen hau egon garen presa itxi eta urez betetzen hastia. Herritarrek esaten dagoena da garai hori zen zela garai traumatikoa, hitza beti da trauma eta trauma. 350 baserritan eragina izan zuen, 250 nekazari ziren, 1700 pertsona guztira, eta asko gehiena Gasteizera joan ziren bizitzera, miseria bat eman da, eta bizitza nahiko gordinarekin behin Gasteizen bizitza egituratzen hasi arte du. Orain ura ikusten dugu, ezta, baina badu bere istorioa eta parajea benetan zoragarria da, orain inguruan ibiltzeko, eta hau gaurko irudia duzu, usten ari dira, ia oso goiti zegoen, Uribarri Ganboako urtegi hori, eta horrek esan nahi du, bada ez bada, asteburuan ere euria egingo baitu, ezta, usten ari dira, eta berdin Añarbe aldean, Gipuzkoa, Nafarroko mugan dago, Añarbeko urtegia oso ingurune euritsua, asteburuan ez